denboraldiko lehen saioa zabaltzeko Errastiko ogia okindegira jo dugu. 3 belaunaldi daramatzate ogia egiten eta 6 urte era ekologikoan lan egiten. Albistegian Getariako txakolina jatorri izeneko uzta berriaren aurkezpena ikusiko dugu. Barazar gainean Emilia eta Julian bizitatu ditugu. Beia, Kardilatxak eta Euskal Herriko mendizaldiak hazten dituzte. Jatorri izeneko sagardo berriaren aurkezpenarekin amaituko dugu. Aurkezpen ofiziala Astigarragan izan zen, baina udalerri askotan eta 3 lurraldeetan antzeko ekitaldiak antolatzen dira. Errastiko ogia, Arrasateko Bedoña auzoko okindegia da. Xabi eta bere osaba Jose labekada bat ogizuri prestatzen ari dira. Urarekin nahastutako arrautza pixka batekin igurtzen dute, kolore txigortuagoa ardezan. Azaleko ebaketak ere egiten dituzte egosketa laguntzeko. Etxe honetan beti egin dute ogia. Duela 6 urte, Xabik eta Naiarak profesionalizatzea erabaki zuten ogi mota desberdinak eginez, guztiak zigilu ekologikoarekin. Xabik, gainetik haziak zabaldu ondoren, moldeetan sartzen duten ore integrala oratzen du. Ontsen gabize bolatzen, eta ingo dago urakin urestatu eta semillak emongo kanpotik. Gabiz gari integrala T80-akin. Eta ingo gona gero reposotxo bat eman, beste reposotxo bat ondekan, eta gero ja labaratu ingo du. Hemen daukagu ja masa batzu ja gertu lanean azteko. Integralak T80-10, eta honekin jasiko gare ja satitzen, boleatzen, eta gero mogotzago beste reposo bat, honekin bezala, eta ja gero labaratu ingo du. Bai. Arratsaldeko lehen orduan, ore berriak prestatu eta pausatzen utziko dituzte ordu luzez, hotzean. Naiararen eta Xabiren lehen urratsetako bat ore ama erabiltzea izan zen. Goizeko 3etan prest egongo da eguneroko lanari ekiteko. Masak hasi ginen atzo preparatzen, atzo arratsaldean preparatu nituen masa guztiak, eta urkin dugu gaba guztia fermentatzen. Mundu fermentazio luze bat eman dugu, garrantzitsua da, eta gaur hasten gare labean lanean, ogia boleatzen egiten, eta tolestu, zatitu eta oratzeko lana dator orain. Oine ata dugu masa, ingo gau pliege batzuk emango zau masari, itxiko reposatzen, apurtxo bat, gero boleatuko dugu masa, itxiko gau beste ratutxoa boleatuta, eta gero beste azken boleo bat emango zau, eta gero azkenik semillak. Semillak emango zau, itxiko dugu gero fermentazio kamaran errentatzen beste ordu erdi, ordu bete bat, eta labadertu egin dugu. Eguna argitzen hasi du Bedoña aldean. Arrasate inguratzen duten mendiak bailara osoa estaltzen duen lainoan nabarmentzen dira. Egun sentiak esan nahi du, eguneko lana ia amaituta dagoela. Bertan erabiltzen duten orea oso hidratatuta dago. Errazagoa da ore lehorrarekin lan egitea, baina Xabik nahiago ditu ore ezeagoak. Zerako masa urzuakin lan egitea. Masa zikoakin errazagoa lan egitea, baina guk nahiko hidratatzen dugu, eta gero garrantzitsua da fermentazio oso ematen mutea ogiari. Errastiko ogiaren historia duela 6 urte hasi bazen ere, ogiarekin duten lotura askoz lehenagokoa da. Ni lehen fabrikan izan nago lan eta neskik eta bizu pentsagoen txikitxotatik indo ogisa amamakin, eta guzta hotxagako asko ogisetxia, eta
Eta pentsago guen astea poliki-poliki astea izu, pizkate joi bezala, ez eginen kasi, esan gurot. Amaman labasarrakin eta zu egiten ogiak berrogei hogi, gutxinaka eta geixaura fanda jendeak guztaben jako eta geixaura fanda eta hemen gabiz. Okindegi guztietan, labea da zalantzarik gabe funtsezko tresnetako bat. Naiarak eta Xabik errastiko ogiaren agintea hartu zuten arte, zuzeneko suzko labe zahar bat erabiltzen zuten. Zeharkako suzko labe bat jarri zuten beraiek, pago egurrarekin elikatzen dutena. Lehen hasi ginen labe zuzeneko labatekin lanean, eta itzen gaben sua bertan, eta gero itzen gaben brasa zabaldu, eta brasa eskinaratu, eta gero ogiak saltzen gaben. Eta gero ogiak atara, eta berriz sua egin, berriz brasa zabaldu, eta prozesu berdina. Eta hau en cambio, gero egin gaben obra, eta hau da diferentea, honek sua dauko indirektoa. Hemen sua egiten dugu behian, eskina baten, dauko bobeda bat, eta eskina dati berotzen doa laba. Eta goian daukagu ogiak. Labeko sua goizero kitzikatzen dute, eta arratsalderako gozokiak egiteko erabiltzen duten beroa oso ondo gordetzen du. Egiten du ogiak normalean gabean eta goizean, eta gero aprobetxatzen dugu beroa atzaldean reposteria egiteko. Eta egiten dugu laba berdinean, egurrezko laba reposteria guztia bere, eta egoten da laba gutxura berreunda berrogeita hamar gradutan egiten dugu lan, egoten da gutxura bere. Jose eta Xabi eguneko azken labealdian ari dira lanean. Amama Martinaren gandik ikasi zuten ogia egiten, baina ikastaroen bidez eta beste lantegi batzuetara egindako bisitak eginez, ezagutzak zabaldu zituzten. Hasieratik bertatik egin zuten nokintza ekologikoaren alde, konbentzimenduz. Ogia baserrian bertan saltzen hasi ziren, eta orain azoka, merkatu eta denda txikietan saltzen dute. Lantegiko lana amaitu ondoren, Naiarak furgoneta zamatu du banaketa hasteko. Egunen arabera, ogi mota desberdinak egiten dituzte. Eskaintza ezberdina dauko egun ezberdinetan, astearte eta ostegunetan ez daubitzen ogi igualak. Gaur osteguna, injogena da txapata, ama horiakin eta sekaleirinakin ina. Gero dugu zuria, integrala, aziduna integrala, sesamo integrala eta kurkuma maspasa eta intxaurrak. Naiara arratsaldean gozogintzan arituko da. Ogixak inoztien aprobetxetan dugu berua, eta etxen ditugu gaieta integralak, mota ezberdinetakoak, eta berriotxak eta gurinezko pilak. Guk repartua etxen dugu denda ezberdinetan, bai Arrasaten, Atxabaltan, Oñatin, Eskoriatzan eta Bergaran eta Elgoibarren. Orduan, bi zatitan banatzen gare, bi kotxerueten ditugu eta bakoitzak etxen dugu ruta bat. Lehenengo geldialdia Arrasaten da, Ereindaian dendan. Tokiko eta kalitate honeko produktu ekologikoak saltzen dituen denda txiki bat da. Eskaera apaletan jarrita gero, Naiara eguneko bigarren puntura abiatu da. Aretxabaletan kiloka dago, aurrekoaren antzeko denda bat, gertuko produktuak eta zigilu ekologikodunak saltzen ditu. Errastiko ogiaren ekoizpenaren erdia gutxi gorabehera aurrez eskatua da. Zigilu ekologikoa duten nogi bikainak banatzen utzi dugu Naiara. Bihar, goizeko 3:00, jarduera frenetikoa itzuliko da baserriko labera. San Anton egunean, urtarrilaren 17an,
Getariako txakolinaren usta berria 2024koa aurkeztu zuten ekitaldi pribatu batean Balenciaga museoan. Jatorri izeneko txakolindegiek, administrazioaren ordezkariek eta sektorearekin zerikusia duten hainbat gonbidatu hartu zuten parte ekitaldian. Kofradia itsasetxea jatetxeak jaso du aurten Maasti jauna. Maasti jaun saria, Gipuzkoako Baxurako arrantza ekoizleek sortu zuten, Euskal Herriko artisau arrantza bultzatzeko. Ondoren, Getariako frontoian herri ospakizunak izan ziren. Jatorri izeneko 24 txakolindegik egindako txakolinak dastatu ziren, eta San Anton eguneko ohiko jai giroaz gozatu zuen jendeak. Gaur albistegia, Kantauri itsasoak haserre dagoenean uzten dizkigun irudi ikusgarriekin amaituko dugu. Barazar gainean, Elormendi baserria dago. Julian Najuriagerraren eta Emilia Aranaren familiek beti izan dituzte haziendak, batez ere esnebeiak eta ardiak, eta duela 35 urte senar-emazteak ustiategiaren titulartasuna hartu zuen. Bai Emilia, bai Julian, bokaziozko artzainak dira, eta gaur egun, ardilatxak, Euskal Herriko mendizaldiak eta limusin arrazako behiak gobernatzen dituzte. Hemen jaioan azni eta beti eukin dugu ganadu etzean, bai esnebeiek, ardi epe bai, eta kaballarra beti egon da zego zer. Da gero, lauan izin gintzen da bizimudu ataratezan, eritezan hartoa, bea, da betzean hartzea zan gauzekaz, da esnea saltzezan esneagaz. Hortik, tardigaz, hortik ataratezan bizimudu. Duela gutxi, Lorrak Laboral Kutxaren laguntzaz antolatzen dituen sarietan aintzatespen garrantzitsua jaso zuten. Bertan, Bizkaiko ustiategirik onenak saritzen dira. Emiliak euren ibilbide oparoagatik jaso zuen saria urte luzeetan egindako lan bikaina baloratu baitzuten epaimaikideek. Hori rekonozimentu Lorratik gauzek ondo iten ibili gara urte askoan, eta horrek izin dugu rekonozimentu ez beti alegin indugu produktu bat ateratea eta kalidadea eta estimazio hundi eukidu klientetatik. Bai Euskal Herriko mendiko zaldia, bai limusin arrazako behiak animalia apartak dira. Hori delata, abereak merkatura ditzakete ugaltzeko. Horrela, animalia bakoitzagatik etekin handiagoa ateratzeko aukera dute beti. Abereen ezaugarri genetikoak hobetzeko, Elormendi baserrian egindako lana ere agerian dago. Nik oin 50 urte inguru, pasau 50 urte, aukindu limosine. Eta, urtean puruz, mejoretan da beti siminazioak azda gauzekaz ibili gara, da, oindeko momentu honetan, nivela hundie limosinetan, da, gaien azaltzean da, biziterako, edo dana. Lote honetan, ernaldurik dauden ardiak daude. Beste loteren batean, erditzeekin hasiak dira. Beraz, laster ardiak jezten hasiko dira. Une oso garrantzitsua da artzainentzat, gaztandegia irekitzea eta Idiazabal gazta berriak egiten hastea esan nahi duelako horrek. Altunostegiko gazteitegia izenpean merkaturatzen dituzte euren produktuak. Etxean eta inguruko denda txikietan saltzen dute dena. Urte asko darugu mejoretan erraza latxa, eta orduen ekarten duzku semena arkautetik, sandekuz testaute, arito mejoranteak, eta, uneko 50 emoten duzku mejorantea, eta besteak porzientu emoten duzku testajekoak.
baina, bueno, asko mejora dugut, produzio honak gauz, eta oin laster hasiko gara, gazta egiten Idiazabalde hemen zinokoa. Emilia eta Julian Idiazabalgo eta Artzai gaztako kideak dira. Eta lanzama arintzeko abelburu gutxiago gobernatzen dituzte. 100 ardi inguru dituzte, oraindik ere baserriaren eragile ekonomiko nagusia badirenak. Idiazabalak eta Artzai gaztak asko erakutsi duzku pastore guzti hori, Gaztaia zelan inbia dan, da zelan zertu bia dan. Ze, lehen ite esan Gaztaia, esan iten holan kalidade honekoa. Eta haukindugu eskola hon bat, bai Idiazabaldik eta bai Artzai gaztatik, lagundu eskuleko asko, elaborazioa zelan inbia dan, da gero lagunduzku saltzean lagunduzku, norra saldu, zelan saldu, presioa behaporte orientazioan imini, da gaurko egunean, esplotazioa latxana iziteko rentablea desentemente, inbia da Gaztaia eta inbia da Gaztaia saldu. Hortxe da rentabilidadea. San Jose aldean, larreak hobetzen direnean, ardiak zelaietara aterako dira. Gaur lainotrinko batez estalita daude eta nekez ikusten dira. San Joseetan 8 gora bera zelan datorren eudobarri, eten dugu aztertek gara pastura ateraten. Pastuen gusture bilten dire, produzidu ondoiten hori eta oindo Gaztaia iteko kalidadea bedar punte barrik loradunek eta goten direta orduen motontzo bere gustue Gaztaiari. Da borrexegatik atatzen dugu, da gero San Inazioak arte, iten dugu esnea batut Gaztaiei. Kalitatezko elikagaiak ekoizteaz gain, artzainek eta abeltzainek gure mendiak zaintzen dituzte. Haiei esker, paisaia zoragarriez eta landa eremuetako bizitzaz goza dezakegu. Gure sektoreak doko importantzie pastuetan ondie. Iten dugu pastuek garbi mantenidu, eta zemet eta garbi edo zen bedarra portetan dugu osoagoa, eta animali gusturo jaten deuri eta hobeto ebilten dire. Emilia eta Julian euren eguneroko zereginetan utzi ditugu, lorrak haien ibilbide osoa aintzatesteko eman dien sariaz eta barruko pozaz gozatzen. Asteazkenean, urtarrilak 15, Sagardo berriaren egunak 32. edizioa ospatu zuen. Sagardoaren lurraldeak antolatuta, eguna Astigarragako Herribera kulturgunean hasi zen prentsaurreko batekin. Udaletako, Aldundiko eta Jaurlaritzako ordezkariek hartu zuten parte ekimenean, Euskal Sagardoa jatorri izeneko arduradunak ondoan zituztela. Azken urteetan ohitura den bezala, gonbidatuek sagarrondo bat landatu zuten. Oraingoan, gure zirkuari egokitu zaio ohorea. Duela 8 urte agertu zen lehen aldiz, Tolosako zezenplazan altxatutako karpa txiki batean. Nomada, euskalduna eta kalitate honekoa, zirku tradizionalean oinarritutako ikuskizun garaikide bat eskaini zuen. Lehenengo kupela Astigarragako Alorrenea sagardotegian ireki zen. Joanes Ilarregi eta Agin Laburu bertsolariek Ramon Izeta eta Simon Goikoetxea txalapartarien belaunaldi errelebuan hartu zuten parte. Simon Goikoetxea 2024an hiltzen eta haren bilobek lekukoa hartu dute. Txalaparta deiaren ondoren sagardantza egin zuten, eta segituan, omenduekin batera, sagardotegi barruan sartu ziren denak.
Sagardo gilez, sagardo zalez eta sektorearen alde lanean ari diren erakundez eta elkartez betetako lokal batean, jokinek irekitako kupelera hurbildu ziren gure zirkuko 3 ordezkariak. Edalontziak altxatu eta gure sagardo berria lelo ospetsua bota zuten. Gure sagardo berria! Hortik aurrera, jendea kupeletatik desfilatzen hasi zen lehen sagardoak dastatu nahian. Giroa urte guztietan bezala bikaina izan zen. Hala izaten baita beti Euskadiko sagardotegietan. Alorrenearako ohore handia izan zen ekitaldia aterpetzea eta ez da lehen aldia izan. Guretzako oso pozgarria dela horrelako egun bati leku hau ematea, gure etxea, Alorrenea, familiaentzako, bai, eta poztasun handi esan duten bezala, sektorearekiko oso konprometitu gaude. Xabier Arrutik, sagardoaren balio ekonomiko, kultural eta gastronomikoaren garrantzia nabarmendu zuen bertoko sagarrak oinarri direla jakina. 2016tik 132 hektaria sagasti landatu dira Gipuzkoako Foru Aldundiak bultzatuta. Euskal sagardoak dena dakigun bezala, ekarpen handi bat egiten dio ez gure ekonomiari bakarrik, ez lehen sektoreari bakarrik, baizik eta gure kulturari eta horrek atzetik handaukan guztiari baita ere, ez da, ekonomikoki, kulturalki, sozialki, ekarpen handi baten egiten dionen sektore bat eta jarduera bat, eta alde horretatik guk lehen sektoreko ekintza guztiak bultzatuta aurrera eman nahi ditugunez, guk sagarrondoa, bertako sagarrondoa landatzeko eta bertako sagarrondoarekin bertako sagarrarekin sagardoa egiteko aleginean jarraituko dugu. Gure herriko nekazaritzako elikagaien sarean sagardo sektorea funtsezkoa dela uste du Eusko Jaurlaritzak. Hori bera esan zuen Nora Beltrán de Otalora, elikagaien kalitate eta sustapenerako zuzendari berriak. Eusko Jaurlaritza lan handia egiten ari da Euskal Sagardoa deituriko jatorrizko deiturarekin. Aurten badirudi lortu dugula Europako aldizkarian argitaratzea, eta horregat hau dela eta deitura hau muga aurrera egingo du mugaz gaindiko edapenean. Orduan, oso pozik gaude, lan asko egin dugu, eta espero dugu sagardoak merezi duen garrantzia hartzea merkatuan. Eguneko protagonista, gure zirkua, komunikabide ugarirekin aritu zen hizketan, baita sustraia lan taldekoekin ere. Gutzako azkeren privilegioa da, hemen egotea, sari bat bezala hartzen dugu hau, oso pozik gaude, hori hau eskaini digutelako, azkenean honek esan nahi duna da, guk egiten dugun lana ere iristen dela, eta gure zirkua aurten, gure sagardo berriari, gure zirkuak hasiera eman dio, ezta? Antolatzaileak oso pozik agertu ziren egunaren emaitzarekin, sagardo sektorea komunikabide guztietan azaldu baitzen. Guretzako oso egun berezia da gaurkoa, izan ere egun honekin, sagardo berriaren egunarekin, hasiera ematen diogu sagardo berriaz urte osoan gozatzeko zikloari. Bai sagardo berria txotxetik, bai boteiatik, eta aldi berean sagardoaren kulturaz eta isialdiaz gozatzeko ditugun jarduerei ere hasiera ematen zaie, bai sagardetxako bisitak, Sagastia loretan ikusteko aukera, museoko jarduerak, eta guretzako oso egun berezia da, izan ere sagardoaren kultura gure herritu bertako bat da, oso maitea deguna, eta gaurko egunak hori ospatzeko eta elkartzeko aukera ematen digu sagardo berriaren inguruan. Euskal Sagardoa jatorri izenak bultzada handia eman dio eta ematen dio sektoreko katebegi guztien modernizazioari. Hala ere, horrek ez du esan nahi jaso dugun tradizioen balio kultural handia alde batera utzi behar denik.
bai, sagardotegia baditugu, ondorengotza dutenak eta jarraitu nahi dutena sagardogintzan, baina beste batzuk ez. Gero eta arazo handiagoa da bihurtzen zenbait sektoretan, besteak beste sagargintzan, kostatzen ari zaigu ondorengo horiek jarraitzea sagargintzarekin, baina leku batzutan badago, eta sagardotegietan berdina pasatzen zaigu, sagartegi batzuk itxi egin dute, eta beste askotan badago ondorengotza hori edo relebo hori, eta gure lana da horrek jarraitzea eta etorkizunean jende berri horrek sagartegi heltzea. 2024ko uzta laburra izan da, eta 46 ekoizleek 1.300.000 litro ekoitzi dituzte euskal sagardoa jatorri izenerako. Nortasun handiko sagardoak izango dira, gorputz eta kolore handikoak, eta bilakaera ona izango dute. Fraisoroko laborategia arduratuko da hoiek aztertzeaz. 2024ko uzta txikigoa izan zen desentez, 2023koa baino, irutik bat edola bildu gendu sagarra, 2 milioi kilo sagar bildu ditugu eta 1.300.000 litro iritsi dira euskal sagardoaren barrun, eta horrek ekarri duena da izaera handigoko sagardoak izatea, gorputz gehiago dute eta kolore gehiago dute, eta bola esan da ere egia da, gero eta gehiago kostatzen zaigula galdera hau erantzutea, ze sagarotegi bakoitza saiatzen da bere gustoko sagardo egiten, eta orduan diversitatea handia daukagu sagarotegi desberdinetan. Festak aurrera jarraitu zuen txingarru zain eta txotx artean. Ospakizunak errepikak ere izan ditu lurraldeka. Bizkaian, txotx irekiera Zornotzan izan zen urtarrilaren 21. Goiz-goizetik, Uxarte baserriak dena zeukan prest agintariei, prentsari lurraldeko sagardogilei eta euskal sagardoa jatorri izenaren alde lanean ari diren erakunde eta elkarte guztiei harrera egiteko. Matxaka inguruko ekitaldietan, Izaro abeslaria izan zen protagonista. Izaro, Bizkaiko euskal sagardoaren aurtengo enbaxadorea izango da. Sagardotegiaren barruan, Izarok ongietorria egin zion sagardo berriari. Hauxe da, urtengo Bizkaiko sagardoa. Txotx! Txotxeko sagardoa dastatu ondoren, kanpoan berriro egin zuten topa. Hori bai, oraingoan kopak erabiliz, jatorri izenaren joerari jarraituz, produktuari balio handiagoa emateko. Bizkaian, 77 hektarea sagasti daude, frutazainen elkarteari atxikitako 38 ustiategitan. Sagardiak indartzea funtsezkoa da sektorearen alde egiteko. Bizkaian daukagun sagaztiek eta horrek zaintzeaz arduratu behar garela sagardo on bat izateko, ez? Horren kontura, aurtengo uztaren emaitzaren berri emandozku sagardogile alkarteren presidente danak, eta dastatzeko aukera izan dugu eta benetan bikaina da. Jose Antonio Zamalloa, sagardogileen presidente eta eguneko anfitrioiak onartu zuen hasieran urduri ibili zela, baina azkenean dena oso ondo atera zela. Beti sortzen dugu zirrara pruet, nervioak eta eukin dugu beti, baina sensazio ona da. Ona da, azken baten, eskertzekoa da jenti ona etortie, baserri aurrera, bodegan dastatzie sagardoa, beti egin dugun lana ikusten dugu, adirazten dugu erru, eta oso polike, niretzat. Enbaxadore berriarentzat ohorea izan zen hain gertu sentitzen duen sektorearen izendapena jasotzea. Niretzako ore bada, badalako zio zer, bizitza guztixen ez, inguruen dekozune, eta ez dozuna imaginatzen inoiz, egunen baten zuzeu izango zarenik irekiko da bena olako denboraldi bat. Eta orduen niretzako, benetan ore bada alizetie jende, hainbeste jenderen gogona eraman aurretik, ez? Niretzako ore bada. Euskal sagardoa jatorri izeneko sagardo berria dastatzeko eta gozatzeko aukera dugu dagoeneko. Kalitate handiko produktua da, kulturaz eta tradizioz josita eta aldi berean etengabeko bilakaeran.